Itxasoroko lamia kaixo, ni Xabier naiz. Nere izena Usua da eta Xabier laguna naiz. Ni bezala, ni ere Xabier laguna naiz aritz. Nik Epan Usue, atertxalean morratua naiz. Ni Sandra naiz eta kobazuretan sartzea asko gustatzen zait. Ni Leizezuloko lamia naiz. Gaur arratsaldean 5 lagunok bizikleta txango bat egingo dute. Adi egon zaitezte, esan didatenez, kobazulo batera sartzeko asmoa dute eta ziur nago zerbait gertatuko zaiela. Sandra, etxean zenban mapartu bat duzu? Bai, noski baietz, motxilan daramat, eta Usu eta bio, egon gara mapaztertzen eta bidezero bat aurkitu dugu basoan zehar. Beno, beran egingo zegu, Xabier, bagoa, zuara batu arte poliki joango gara. Lasai zaitez, begira zazu, handator, izerdi patxetan dator, leher egin da. Oso ondo, Xabier! Horrena zara! Ezin dut gehiago benetan, eskalare etorri naiz benan apatzeagatik. Ez dut indarrik jarraitzeko. Agian egitatzeko bat jango banu. Ez dut uste denborarik dugunik. Honena, lehenbailen kobazulora joatea nintzateke. Bestela irunduko zaigu, eta nik ongi aztertu nenuke kobazuloa. Sandra arrazoi du, gu bagoaz, du nahi duzuna egizu. Bero, armaz duzu. Iritsi gara, kobazuloa han dago. Non utziko ditugu bizikleta? Hor zasi horiek atzean ikarratuta. Nik
triste. Eta nola lan hori? Aspaldian gizon maltzur batek kendu zidan orrazia, entzun lagunok aretan handiz, haien ezer desgrazia, ni egun ezaterako banitz, nere adatxa orraztu gabe, inor konturatu baino lehen, desegingo nintzarteke. Baina zer bera eta kendu zuzun orrazia? Berarekin ezkondu nahi asmoelako eta honela zantzira. Nirekin ezkontzen ez bazara, ez ara inorekin ezkonduko, eta orrazia kendu zidan. Eta ez dakizu zer egin zuen orraziarekin? Bai, herriko kanposantuan gorde zuen. Naiz eta gau izan, ni ezin naiz horrera joan. Bago joango gara zure orrazaren bila, baina osatuko zarete. Neri beldur handia sartzen didate kanposantuak, baina lagunduko dizugu. Tira ba, goaze gara! Baina kanposantuan nola ikutuko dugu zure orrazia? Kanposantuko 5. hiloiko Lorentzian sartu zuen maltzurra. Epa, atera zazu linterna, gaua dela. Kanposantu partea itxita dago, nola sartuko gara? Eta oso ilun dago. Eskerra. Lortuko aldute gure lagunek kanposantura abiatzera eta Lamiaren orrazia aurkitzea.